abarkak, galtzerdiak, txapela eta eskoziargona. Horixe dute marka bereizgarria Space Mukaki taldekoek. Euskal dantza suspertu nahian elementu arrotzak erabiltzen dituzte, jantzi, musika nahiz koreografietan. Hogei eta hogeita sortzi urte bitarteko 15 mutiko dira. Denak lapurtarrak bat izan ezik, Baxen Abartarra azken hau. Sarako plazan bildu gara taldeko hiru kiderekin, Michel Zamora, Iban Iturbide eta Joanes Garzia Basurko. Honela mintzatu zaizkigu beren filosofiaz. Euskal munduan eta haunitzek pixka bat prehistoriko tzat hartzen gaituzte, edo pixkate indianoa bezala garrera diote batzuk, hemen bedea. Eta horiatik guk dantza horien bitartez ere akusten dugu, edo garai honetako girela, ez girela dura berroita marrosteko garaileko. Bal hori da elburua, jendea egia eraztea? Jendea, bai, piskat horia, gure elburua, bai, humorea ematea, eta jendeari erakustea plase garaikin dantzatzen dugula. Bai. Tradizioaren aldekoek ez dute maite Space Mukakik egiten duena. Hala ere, badirudi hoien iritziak ez duela iparraldean, hegoaldean duen pisu bera. Space Mukaki bat sortzekotan iparraldean behar zuen. Batzuk hori hartu dut, ez, ditintugu dantza, soriaren do, sitoaren dantza hori, ero makarena horakoak, eta ondoan egiten dugula agurra. Eta batzuk, doxibota dantza, batzuk ran dute, hori da errespetu falta. Guretzat eta aurkakoa da. Balkigu dintari, balkigu jostatzen eta humorea maiten, eta baita ere errespetua dugu gure kulturari, baina ez da bat ere errespetu faltarik. Denek badugu jatorria tradizioan, baina gero da beste bide bat, baina berdina da, oinarrian berdina da, eskual kultura mantentzea eta bizirik mantentzea. Euskalik